Hau ez zuk ideia ona, eh? Ez, bezperatik, bekeko komunetan egotea, ez. Beste zerbait pentsatu beharko dugu finalean sartzeko. Papel hoiekin. Apostu tal motel, makinetako apostuak. Makinak? Honi ez egin kasonik. Finaleko porrak iniela asmatzen dunak, sari potoloa. Arzainor Lujan bio elortza kolina gaztelu mendimendinu zezarri egia girre. Asmatuk iniela. Goizeko lehenengo poto asmatzen duenari, 50 €. Animatu auto bertezareak apostu egin. Baina, baina, baina. Zai zaztu zuek hemen? Ai, Las Vegas, ematu hemen. Saltxa pixka sortzeratik, balakik. Saltxa, saltxa? Bertxoa janiko saltxa, bala. Jokoa ez da la renta. A ber, hemen... Baina, kategoria imeritua. Jo, egia, bai. Gu kanpoan geratu direnen bertxo peña egiten ari gara. Maia Martin Soto Ibarzabal Uria Amuriza peña. Peña, peña... Txapelketa kutzia zagok, eh? Ezken aldian. A ber, baina hori edanak, eukiko zuen aukera plazaz-plaza ikusteko. Eta beno, zei zindazten hemen, hainbeste apustu eta hainbeste txorra da. Zei kasi ez zuen bertxo eskolan? Baina dago bertxoekin jolastera etortzen gara. Edo kantatzera, edo... Hori da, oinarrizko gauzako hendik ez dituzu teleko ikasi. Bizitza kantu bat da. Guretzata injustu, neska mutilak hori dago gure esku. Kantatzen ez duenak zorionik ez du. Amets o Maialen? Nik aukeran amets uste diat. Afaia jokatzu diat. Konforme, ta gintonika sarri egin konturaz.